Udako solstizioa ospatzeko sasoia iritsi da, eta San Juan bezpera su festarekin lotzen badugu ere, egia da ospakizun honek zerikusi handia duela uraren errituekin. Luze joko luke honi buruz aritzeak, eta ez gara horretan hasiko. Hala ere, Donostian, halako ur errituek beinola izan zuten presentzia ezagutzeko bi ohitura gogoratu nahi ditugu gaurkoan. Biak ala biak atzean daukadan bezalako iturriekin eta zehazkiago iturri latxarriekin lotuta daude. Latxagia arropa garbitzeko erabiltzen zen eraikuntza da. 18. mendetik aurrera eraiki ziren, eta hain zuzen ere orduko istorioa da honakoa. Gauza jakina da iturriko lanak izan ura etxeetara eramatea edo arropa garbitzea emakumeek egiten zituztela. Iturrira joan eta etorri ibiltzen ziren, pegarrak buruan zituztela, eta inguruan gaztetxoko harriak, bihurrikeriak egiteko gertu. Emakumeak xaxatzen zituzten oreka galdu eta busti zitezen. Bada 18. mendean kontatzen zutenez, ekainaren 24an bihurrikeria horiek onartzen diren urteko egun bakarra da. Lantokiaz gainera, herritarrak elkartu eta egoteko espazio publikoak bilakatu ziren latxarriak. Horren adibide, Amarako osasun iturria. Igandetan eta jai egunetan, donostiar familia asko biltzen ziren iturriaren ondoan. San Juan gauean, adibidez, iturriaren inguruetan suak pizten ziren, eta Donostiako nerabeak bertan elkartzen ziren. Egun argitzerakoan, soinu-joleen musikari esker leku bizuduna bihurtzen zen. Txurro eta patxar postu ugari kokatzen ziren, jaiaren erdian. Osasun iturria hor zegoen su guztiak asetzeko. 1905 itxi zuen Donostiako udalak iturri hori. Argudio ofizialak dio, uraren jatorria ez ezaguna zela eta gaixotasun jatorri izan zitekela. Bertsio herritarrak berriz dio inguruetan ospatzen ziren jai paganoekin bukatzea zela helburua. Eta horrelaxe kontuak.